Arabako batzarra bildu dugu asteburu honetan agurainen. Arabako egoera aztertzeko eta epe laburreko zein luzeko erronkei erantzuna emateko. Legealdiaren azken urtera heldu gara, eta tamalez gobernuaren pasibotasunaren ondorioz noraezean dago gure herrialdea. Duela 2 urte hausnarketa sakona egin genuen eta ziklo aldaketa baten hasieran geundela esan genuen. Lanean jarri ginen herrialdearen etorkizunaren inguruko hausnarketa eta proposamen estrategikoak egiteko. Araba, birpentsatu beharra zegoen hurrengo belaunaldiei bizitza kalitate duina bermatze aldera. Eta lan horrek bere fruituak eman ditu. Asko dira EH Bilduk egin dituen proposamenak zentzu horretan. Horien artean, Aiaraldea berpizteko Bernaberri plana, zaintzen arloan adineko kalitatezko arreta bermatzeko bizion plana, edota 2050erako herrialdearen erabateko deskarbonizazioa lortzeko Araba zero karbono egitasmoa. Herri txikiak biziberritzeko abagune plana edota Uztaraba estrategia agroalimentarioa ere lanketa horren adibideak dira. Hala ere, herrialdeak baditu azken hamarkadetan hartutako erabaki politikoen ondorioz pilatzen joan diren bestelako arazoak. Industria eremuan erregai fosilen eta transnazionalen dependentzia, lehen sektorean zailtasunak, zerbitzu publikoen prekarizazio progresiboa edo eta etxebizitza eta bestelako oinarrizko eskubideetara sarrera geroz eta zailagoa. Egoera horren aurrean, agerikoa da norabide ideologiko eta lidergorik gabeko gobernuak ezin diela erronka hauei behar bezala heldu. Lidergo berriak eta gehiengo berriak beharrezkoak izango dira Arabako erronkei soluzio berritzaileak eskaintzeko. Edonola ere, krisi ekonomikoak sortutako egoera geroz eta larriagoari erantzunak ematea EH Bildurentzat uneko erronka nagusia da. Guk, zerbitzu publikoak zein oinarrizko eskubideak defendatuko ditugu eta bizitza duinak bermatzeko beharrezkoak diren neurriak bultzatuko ditugu. Etsipenaren aurrean, guk itxaropenaren bandera altxatuko dugu. Badugu proiektua, badugu lidergoa eta badugu indar nahikoa aurrera eramateko.